Euskaraz bizitzeko diskurtsoak eta bizipenak. Idurrez Isabel daukagu horren gainean jarduteko. Euskalgintza ez da bat eta bakarra ondo dakigu moduan, ez denporan zehar ez da izan eta orain ere segurenik ez da. Misio kolektibo handiena zena, edo akaso batzuendako badena oraindik, zerbait gehiago ere badela ikasiko dugu seguruenik. Eta bueno, bada beste zerbait, badu beste nabardurarik, diskurtsoaz jardungo du Idurrez Isabel gaur. Idurrez Isabel irakurriko zenuten eta hemen, hainbat edabidetan eta ibili dela ratian ere bai, Infosazpin, Argia Jakinen eta Goierritarra aldizkarian, eta ikusi ere bai, Goierri telebistan ere uste aritzen zarela, ez da? Edo aritu zinela, edo hori da, kasetaria eta antropologoa, EHUko kasetaritza irakaslea da, eta batez ere generoa eta nazio identitatea landu ditu ikerketan, badakit burrukan dabilela orain tesiarekin, ez da? Bai, burruka gogorrean. Hori da, eta gu gainera denpora hauek eskatzen, ez da? Bueno, eskertzen dira, olako etenerako altzakiak batzutan. Oso ondo, bai, Idurre nahi duzunean, zeurea ditza. Bai, izen burua euskaraz bizitzeko bizipenak eta diskurtsoak edo diskurtsoak eta bizipenak edo la dago formulatuta. Pixka bat nolabait hitzaldia denarekin edo nire hitzartzea izango denarekin hasi aurretik pixka bat zergaitik edo zer dakardan marrazkitxo bat egingo dizuet. Ze bizipenena irakurrita ez dakit pentsatu ote dezuen nire bizinarrazioaren bat edo izango dela. Kontua da, esango dut, hemen dakarzkidan gogoeta askotan Lore Agirre izan dudala bide lagun eta diskide eta solasaldi luzetako kide. Eta, askotan gure garai batetik, aspalditxotik, gure solas horietan sortzen zen, kezka bat. Guk geure burua euskalgintzan kokatuta, geure burua euskaraz bizi nahi dutenen artean kokatuta, eta geure burua euskaran ardazten dugun horien artean kokatuta, batzutan geure buruari galderak egiten genizkionean, zergatik eta zertarako batez ere oso zoru ahula topatze ote genuen. Eta galdera horietan bueltaka genbiltzala, askotan iristen zitzaigun erantzuna edo oihartzuna zen nolabait gu gaur egun ginena eta jasotzen genuen diskursoa euskaraz bizitzeko, hau da, gure motiboa zergatia arrazoitzea gure zoru motibatzaile hori beste nonbait, beste garai baten geratu ote zitzaigun. Geure buruari zehazki baino gehiago, batez ere gazteagoekin azalpen haue guztiak edo motibo haue guztiak esplikatu behar genituenean. Eta larriago oraindik geure alaba eta semeak honi buruz galdezka hasi zaizkigunean, zeharka edo zuzenean. Orduan, bizipenena horretatik, hau da, arrakalarik ote dagoen gure egunerokotasuneko bizipen horietan gu gaur egun garen horren artean eta euskalgintzatik jasotzen dugun diskurtsoaren artean. Nik hemen ekarriko dudana, ziur aski ez dago oso urruti, bai Belenek edo bai Joserrak plazaratu dituzten kezka eta gogoetatik. Orduan, pixkate, sarrerako hau eginda, pixka bat honen denaren abiaburu planteatzen dudana edo nolabait oso gauza tautologikoa da, denok dakiguna, Fernandoren egia batekin hasiko naiz, baina batzutan Fernandoren egiak oso argigarriak izaten dira beste egia ustez zailago eta ezkutuago batzuetarako iristeko. Eta Fernandoren egia hori da gaur eta hemen oraindik
autu bat dela euskaraz bizitzea. Hau da, denbora osoko euskaldun edo euskaran ardaztutako pertsona izatea. Eta segitu aurretik, gogoetatxo bat edo botako dute printza bat, azken boladan idazten dudanean euskalgintzari buruz, soziolinguistikari buruz, edo hizkuntza gatazkari buruz, hizkuntzarekin daukadan harremanari buruz. Eta terminologia batzutan geratzen zait labur edo nolabait esatearren, ez? Euskaldun berdin euskaraz dakiena horri zenbait buelta buelta batzuk emateko premia edo sentitzen dut, ez? Oso zabala egiten zait euskaldunaren, ez dut esaten txarra denik, baina bai batzutan pentsamentua fintzeko eta gauzak proposatzeko findu behar ote den. Esate baterako, euskaraz bizi nahi duena eta euskalduna gauza bera ote diren, edo euskara dakiena eta zirkustantzialki erabiltzen duena, edo aldiz euskara ez dakiena, baina besteari euskaraz bizi dadin erraztasun guztiak emateko prest dagoena. Uste dut kategorizazio horiek pentsatu beharko genituzkela eta termino hobe eta inklusiboagoak proposatu, ezta. Gogoeta hori airean uzten dut, ni jungo naiz pentsatzen, baina beste norbaitek edo beste asko pentsa dezakezue nik baino hobeto honi buruz. Itzuliko naiz autuaren ideiara. Esan dut, hemen, gaur eta hemen, euskaraz bizitzea edo geure burua euskaraz ardaztea autu bat dela. Eta zer esan nahi dut autua diodanean? Dela berez ez datorren zerbait egitea. Justu kontrakoa baizik. Ez dakit, irudikatzen dut, ez dakit, Logroñon gazteleraz aritzea, espainieraz aritzea, berez datorren zerbait dela, ez da? Ez dakit, landetako herriren batean bezala, ez da? Badago, berezkotasun horretan dator. Euskaraz aritzea hemen erabaki egiten dugu. Norberaren erabakimenetik abiatzen den zerbaita. Gaur eta hemen berez datorrena norbere burua frantsesez edo espainieraz ardaztea baita. Indar bat egin gabe, gogoeta bat egin gabe, geure erabakimena martxan jarri gabe, hori da berez etortzen datorkiguna. Behar bada, esango dite norbaitek lekuak eta lekuak daudela. Eremuak eta badaudela oso eremu euskaldunak, badaudela arnasguneak ere. Eta arnasgune horietan, inkluso badaudela 8-9 urteko neska eta mutil kozkorrak oraindik espainieraz aritzeko gai ez direnak, eta inkluso dramak sentitzen ditugu horretan. Hori hala izan da ere, arnasgunerik arnasguneetako jendeari ere iritsiko zaio momentua erabakitzeko euskeraz ardaztuko den edo ez den euskeraz ardaztuko. Autuak hor segitzen du. Esate baterako egun hauetan, gainera oso egunerokotasuneko gauza txikietaraino iristen da, hori ez da. Egun hauetan irakurri dut Parlantzua izeneko blogean Idurre Alonsok idatzitako gauza bat, oso xumea, kontatzen duen horretan, baina oso xumea eta oinarrizkoa, baina oso egia, ez? Fernandorena izateraino eta horregatik hain argigarria, ez? Eta aipatzen du esate baterako, aur bati gaur egun telebistan edo ikusentzunezkoen arloan euskarazko eskaintza bat ematea zeinen zaila den Doraemon ezpadiozu eman nahi egunero 24 orduz behintzat, ezta? Eta gero, aur euskaldunak oso jatorra dira, eramangarritasun handikoak, baina ez daukate 24 orduko Doraemonen sofrikarioa zertan jasan, ezta? Esan nahi dut, holako gauza txikietaraino iristen zaigula, ez? Gainera, leku askotan, beste leku askotan, autua ez da iristen, edo ez da bakarrik zure burua euskaraz ardaztu behar baduzu. Baizik eta hori baino askoz ere oinarrizkoagoa da, ez da?
hizkuntzaren trebezia funtzionala iristea ere autu eta autu sendoa da toki askotan. Orduan, autuarena garbi dago eta kontrako euskaraz aritzea edo euskaraz ardaztea kontrako bide bat hartzea da. Eta jendeok gauzak berez datorren horretatik kanpo egiteko prozesu oso bat behar izaten dugu, ezta? Ustez berezkoa den horretaz kanpokoa egiteko. Aurrena jabetzea izaten da, ezta? Bereiztea zer den berez datorrena eta zer izan daitezken beste aukerak. Jabetzea beste aukera batzuk ere badaudela, kontziente izatea. Baita ere, beste aukerak, beste autua egiteak ekar dezakenaz konturatzea. Eta konturatzeaz gain, neurtu eta galbae individual eta kolektibo batetik pasatzen dugu, ez? Beste aukeraren posibilitatea. Eta geure egin dezagun, gainera hobetsi egin behar dugu. Nolabaiteko neurtze prozesu horretatik abantaila bat edo zer bat eman behar digu, ezta? Beraz, beste bide hartze horri pixuzko zergati bat eman behar diogu, esanai bat eman behar diogu, gutxienez berez datorkigunak aina haseko gaituena, baina normalean hortik gora hase behar gaitu. Eta horretarako diskurtsoa erabiltzen da. Bai? Edo diskurtsoa da nolabaiteko balioztatze horren parte handi bat. Bai? Gure erabakimenaren motore izango den motibo eta esanahien zorua litzateke diskurtsoa. Bueno, bai Belenek eta bai Joserrak luze hitz egin dute diskurtsoaz. Hala ere nik igual argitu nahi nuke nik diskurtsoa dio danean zertaz ari naizen. Batzutan nabardurak importanteak direlako. Bueno, esango dut, eta oso polita geratzen da, Foucaulten ekarrietatik abiatuko naizela, baina bueno, horrek oso gauza simplea esan nahi du, ez? Eta da, diskurtsoa berdintzen dudala eguneroko esperientzia ulertzeko eta esanguratsu bihurtzeko marko batekin. Bai, gu egunero ateratzen gara kalea, bueno, goizero esnatzen gara, goizero ateratzen gara kalera eta gertakari multzo batekin egiten dugu topo. Ez baldin badaukagu aldez aurretik esanahien eta balioen marko bat eraikita, anabasa litzateke hori, ez ulerkaitza litzaiguke mundua, ezta. Orduan, diskurtsoa esango diot munduaren ulermenerako eta zentzu emateko marko horri. Nolabait, errealitatea koherente eta bizigarri egiteko ideia eta praktiken multzo horri. Bai, beste teoriko bat ekarriko du definizioa gustatzen zaidalako, Vivian Burr da. Eta esaten du diskurtsoa dela guztiak elkartuta gertakarien ikuspegi zehatz bat ematen diguten esanai, metafora, irudikapen, irudi, istorio, azalpen eta bizi praktiken multzoa. Eta interesgarria iruditzen zait, hau da, batetik diskurtsoari ikustea lenguaiaren partea, bai, hizkuntzaz egiten den hori, edo normalean lehen kolpean diskurtsoarekin identifikatzen dugun hori, baina baita ere bizi praktikekin, hau da, gure gorputzen, gurutzaketa eta elkarrekintzekin egiten dugun hori. Eta gustatzen zait baita Paul Bakerrek egiten duen parekatze bat. Eta da, diskurtsoa zentzu komunarekin parekatzea. Zentzu komuna, igual oso gauza definikaitza da, edo definizio askotarako ematen duena, baino hain da zentzu komunekoa,
denok lehen kolpean ulertzen duguna, ez? Gustatzen zait, zentzu komunaren kontzeptua erabiltzeko, behin Santi Leoneri hegemonia definitzeko erabili zuen formulazio bat erabiltzea. Bueno, zentzu komuna eta hegemonia ziuraski pareko gauzak dira nik ulertzen ditudan adieran behintzat, ezta. Santi Leonek esaten zuen hegemonia dela aurrek berez ikasten dutena. Hau da, zuk etxean egiten diezu Biblia oso bat, baina gero bapatean kaletik eta eskolatik datoz kontrako zerbait esaten. Edo badatoz iritzi eta balio batzuekin zuk ez dakizuna nondik atera diren, ez? Hori da hegemonikoa dena, ez? Hori da pentsamentu hegemonikoa dena, ez? Osmosi bidez aurroiek hartzen dutena. Zentzu komuna ere hori litzateke, ez da? Nolabait, aurretiaz askorik pentsatu gabe, mundura ateratzeko daukagun ikuspegi eta iritzi sorta hori. Eta hori diskurtsoarekin parekatzen du Paul Bakerrek eta niri ere gustatzen zait definizio hori. Eta horrekin lotuta, eta ja, bueno, pixka bat atal teoriko hau bukatzen hasteko, bai Bakerrek eta bai, bueno, beste teoriko batek asko azpimarratzen dute gaur egun diskurtsoa esaten zaiola, garai baten marxismoak ideologia esaten zion horri, ezta. Hau da, diskurtsoa dela postestrukturalismotik aurrera eta postmodernismoak nolabait marxismoaren ideologiarri jarri dion jantzia eta ados nago horrekin. Eta horrekin lotuta ekarriko nuke Deborah Cameron hizkuntzalariaren ideia bat, eta da hizkuntz ideologiaren ideia. Deborah Cameronek horre aipatzen du hizkuntza eta ideologiaren arteko lotura ez dela estua eta garrantzitsua bakarrik hizkuntza delako ideologia garraiatzeko tresna zorrotz eta nagusietako bat, baizik eta hizkuntzaren gaineko pentsakizun eta iruditeria, hau da, ideologia bera ideologikoa dela. Bestera batera esan da. Hizkuntza baten, esate baterako, hizkuntza baten sorrerari buruzko irudikapen multzoak eta haren ezaugarriei buruzkoak mundu ikuskera bat edo beste izatera eramango gaituzte. Esate baterako alde horretatik, euskaldunok geure hizkuntzaz egiten dugun narrazioa, ez dauka zer ikusirik frantziarrek edo espainiarrek egiten dutenarekin eta errusiarrek egiten dutenarekin. Hor ideologia sortzen egoaz, hizkuntzaren gainean dugun pentsamentuaren arabera. Diskurtsoaz eta ideologiaz aritu naiz tarte honetan, baina beti ere hegemonia aipatu dut, zentzu komuna aipatu dut, osmosia eta aurrak aipatu ditut, eta beraz aritu naiz nagusia den diskurtso horretaz. Hau da, lehen aipatzen nuen berez datorrenarekin parekatuko litzateken diskurtsoaz. Claro, justu gu kontrako tokian gaude, hau da, autua eta berez datorrenaren kontra egiteko tokian gaude. Orduan guk behar duguna da beste diskurtso bat, baina era berean diskurtsoa. Bai, nolabait esatearren kontrahegemonikoa litzateken diskurtso bat beharko genuke. Edo berriro Bibian Burren definiziora itzulita behar dugu gertakarien beste ikuspegi bat emango diguten esanai, metafora, irudikapen, irudi, historio eta bizi praktiken multzo bat. Bai, bueno. Diskurtsoaz nola ulertu dudan eta zergaitik iruditzen zaidan garrantzitsua gure ariketa edo egitasmo edo gure nahietarako argituta pixka bat tokatzen da ikustea zein den gure diskurtsoa, nolabait nondik gatozen edo zertan gauden ikustea.
Nik baino asko hobeto eta asko xeago aipatu dituzte Belenek eta Joserrak. Eta ez da benetan humiltasun ariketa bat esaten ari naizena. Esan nahi dut, beraiek nolabait oso ondo aztertu dituzte, zera ez? Euskalgintzan eta euskararen gainean darabilzkigun diskurso hoiek. Nire ariketa pixka bat da, ez da hain zehaztasunezkoa, baizik eta nolabait atzera begirako bat eta muinean zer ote dagoen gogoetatxo bat, ez? Beraz, esan dute abiaburuan, euskara autuarekin lotzen dugula, ez? Derrigorrez. Baina ariketa hori, euskara autuarekin, hautatu beharrarekin, berez datorrenaren kontra joatearekin lotzea, ez da, lehen esan dut gaur eta hemen, baina gaur hori hemen oso luzea da. Atzokoa ez, eren egungoa, igual eren egun atzekoa eta guzti ez. Askotan aipatzen da euskararen miraria, euskararen benetako misterioa, ez dela, zera ez, non sortu zen edo erroak non dituen eta hori jatorriari buruzko kezka hori guztia, baizik eta nola litekeen txikitasunean eta bere testu inguruan 21. mende honetaraino iristea. Funtsean ez dut uste miraritik eta misteriotik duenik, baizik eta milaka lagunek denboran zehar egin dituzten autuen gatik. Bai, hori da, nire ustez, daukan esplikazioa. Baina jakina, esan dugu, autuak egiteko zoru diskurtsibo bat behar dela. Eta hori ere egonda, momentu batzutan trinkoago eta monolitikoago, beste batzuetan lausoago eta askotarikoago. Hala ere, eta laburbiltzeak daukan, arriskuan ere gain hartuta, bi aro bereiziko nituzke, ezta. Bat, ziur aski, nolabaiteko forma diskurtsibo koherente bat hartzen da hasten 19. Mende bukaeran abertzaletasun modernoaren formulazioarekin batera, naiz eta une horretan euskaltasunaren barruan kokatzen da, diskurtso bat eraikitzen da hortaz, naiz eta ez dagoen euskaltasun horren zentralitatean jarrita. Parte da, baina ez da ardatza. Baina hor dago, ja. Eta diskurtso horretan euskara eta euskaltasuna lotzen dira agortzen ari den mundu batekin, ez? Mundu horri eusteko gogoarekin, izateko modu batekin, ez? Nolabait. Identitatearen ikuspegi esentzialista eta zurrun batekin sortzen da. Hau da, jendeok, pertsonok, geure burua ikusteko modu berri bat ikusten da. Eta Aizpururen hitzetara itzuliko naiz berriz. Berak azpimarratzen du giza ekintza bihurtzen dela hor zentrala. Ez da, lehenago Jangoikoagan delegatzen zian gauzak, giza ekintza eta erabakimenezko bihurtzen direla, ez? Eta ekintzaren bidez, norbera da, norbere buruaren arduradun, eta norbera da baita ere, esate baterako herriaren edo hizkuntzaren etorkizunaren arduradun. Delegatu ezin diren ardurak bihurtzen dira, bai? Eta horrekin batera, gizakia jada ez da ikusten, hasi eta bukatutako zerbait bezala, ez? Nolabait, bere ekintzen bidez eraikitzen joango den norbait izango da. Gure aita torneroa da, ez da eskolan asko ibilitakoa, baina beti entzun diot pertsonek bi gauzei erantzun behar diela, ez? Etengabe, ez? Nondik gatoz eta noragoaz, ez? Eta ziur aski giro honen emaitza da, gure aitaren etengabeko gogoeta behar hori, ez? Hau da, nondik gatoz, iraganean lekutzen gara, baina nolabait noragoaz, ez geralako amaitutako zerbait egitera goaz, ez? Bai geure buruarekin, bai geure inguruarekin. Eta geure ekintzek determinatuko dute hori. Ikuspegi talka horretan, euskararen gaineko diskursoak ere hartzen du beste noranzko bat, ez?
Batetik, iraganeko euskalduntasun eta Euskal Herriaren nostalgiaren aurkako pentsamentu berriak datoz, eta etorkizunean jartzen dute jomuga. Euskal Herri hori ez dago bukatua, baizik eta eraikitzen hasia baino ez, Euskal Herria eraikitzeko zerbaita. Euskalduntasuna etorkizunera begira jartzen da, eta hizkuntza bera ere bai. Hizkuntza izango da, etorkizun hori eraikitzen. Badago, biak uztartzen dituen ari bat ere. Aizpururen gana joko dut berriro, eta esaten du, 50ekoen amaieran bigarren euskal pizkundea ekarri zuen belaunaldi hark askotan adierazi izan duela gaztetatik sentitu duela debekatua, zapaldua, ukatua, galtzear den kultura eta herri baten kide direlako sentipena. Beraz, aurreko belaunaldiak transmititzen du galeraren sensazio hori, transmisio bat dago. Eta transmititzen dena da misio kolektibo bat, bai? Momentu baten era batera formulatua, bigarren epe baten bestera batera formulatua, baina bai salbamendu misio kolektibo bat transmititzen dela. Esate baterako gure etxean, ez dakit oso presente izan den zerbait da, betidanik aurrak ginenetik, pixkat hartzeren hildo horretatik, ez? Geuk egingo ez eginu euskeraz geutako bakoitzak, hilzorian, uzten genuela, labanka da ikaragarri bat litzatekela euskerarentzako, ez? Norberaren gain etortzen zen zama hori. 10 minutu. Orduan, lehen belaunaldiak bazuen izate bati eusteko misio hori, bigarren belaunaldiak bigarren izate bati eutxi eta gainera berritzekoa, ezta? Eta uste dut, bigarren belaunaldi horren diskurtsoa dela, era batera edo bestera, forma desberdin askoa hartuta, baina sakonean gure ganaino iritsi dena, ez? Ziur nago hemen gaudenetako denok, ez dakit ze proportzio hortan gure barne osaketan, baina sentitzen dugula nolabait, zera ez, euskararen salbatzaile misio parte hori. Kontua da, non gaude orain, ezta? Herri honetan bizi izan ditugun zirkunstantziengatik, bestelako konsiderazioetaz aparte, garaiaren logikaren kontra berriki arte luzatu den gatazka armatuagatik, besteak beste, nik uste koste egiten zaigula herri identitate edo identitate kolektiboen parametroekin zerikusia duten auziez gogoeta egitea. Hor badaukagu oraindik horreuki dugu gogoetarako eragozpen handia izan den harri bat eta segitzen dugu eukitzen. Nik uste orain hasi garela, ez? Pixka bat horri buruz gehiago pentsatzen. Eta ondorioz, auzi horiek, nolabait identitate kolektiboekin zerikusia dutenak, norbere identitatearekin, baina baita identitate kolektiboekin ere, ez direla egokitu gaur egun gu garen honetara. Lehen ontsa esan berri dut, gerra osteko belaunaldian gizakia eta bizitza ulerketzeko ikuspegia bera aldatu zela. Eta nik esango nuke beste horren beste edo gehiago gertatu dela azken 50 urteetan, ez? Izan ere, modernitatea izeneko prozesu luze horretan jainkoa hil ondoren norbere tasun, subjetibitate berri bat hasten da, baina nolabait duela 50 urteko belaunaldi arek bere kutsu modernoaren barruan segitzen zuen, ez? Nolabaiteko salbamendu planekin, fedearekin, ordezkatuta ideologiekin edo bestelako utopiekin, baina nolabaiteko norberetasuna trascenditzen zuten jomugekin, ez? Orain, ez dakit hitz egokia zein denez, postmodernitatea, hipermodernitatea edo dena dalakoa, baina gaur hemen gaudenok gaude. Eta
egin dugun bideetako bat da, lehenago gizakia letra larriz esaten genuen hori gizakiak bihurtu dela gaur egun, ez? Feminismoa gauza asko irakatsi ditu, ez? Eta hau da horietako bat, ez? Emakumea letra larriz ez dagoela idazterik, baizik eta emakumeak garela bakoitza bere norberetasunean. Postmodernitateak ere alakoxea egin digu, ez? Gizakia ez dago, baizik eta gizakiak gaude. Utopia kolektiboak amildu egiten dira identitate finkoetarako testuinguruak ere bai. Sozioekonomikoki zein kulturalki zure bizitza guztian gauza bakar bat izateko testuingurua erabat hankazgoratuta dago, ezta, likidoa gea eta gauza hori guztiak. Orduan, arkitektura hori nik uste dut erabat itxatxita dagola gure barruetan. Eduki ditzakegu garai bateko joera nahi helburuak, baina gure izateetan erabat txertatuta dago emozionalitate berri hori. Eta uste dut hori kontutan hartzea importantea dela, ez. Loreak aipatzen duen anekdota bat aipatuko dut, ez? Bere semeak eta alkizan bizi dira, esan nahi dut ez dira Barakaldon bizi. Baina esan zionean, nahiago zuela gazteleraz aritu, euskeraz baino, betiko armamentua atera zuen Loreak, ez? Baina gu euskalduna gara, eta gainera, Europako hizkuntzarik zarrena daukagu, ez? Zaintzeko eta bestei emateko, semeak, ez? Eta gainera zarra, ez? Pixkat gure logikak eta gaur egungoak badagola dekalax hori, ez da. Bueno, hor diagnostikoan. Nora joan gaitezke eta hau da galdera zaila, hau da, nola berritu diskurtsoak gure emozionalitate eta arkitektura berri horietara egokitzeko. Bueno, lehen aipatu dudan modernitatetik postmodernitaterako aldaketa horri askotan oso kutsu negatiboa ematen diogu, ez? Individualitatearen goia jotzea da, ez? Ze postmodernitateak ekarri diguna, izaki berekoia, geure buruari begira, gure zilborrean beti. Baina, eduki dezake baita ere beste irakurketa bat. Hau da, utopietatik individuora hori irakur dezakegu baita ere, erabakimenen delegazio kolektibotik norberaren agentziara. Bai? Ze denok dakigu baita ere, utopia handien garai hoietan tensioa nolakoa zen askotan, nola baiteko joera totalitarioen eta pertsonen ekimen eta erabakimenaren artean, ez? Orduan, igual formulazio zera bat egin dezakegu, ez? Eta esan, erabakimenaren delegazio kolektibotik norberaren agentziara pasagarela. Uste dut, herrigintzan hori ulertu dela dezente, eta esango nuke, herritar erabakitzeko eskubidea eta proposamen politikoak herritarren borondatean oinarritzeko diskursoak hortik asko edaten duela. Uste dut, euskalgintzaren diskurtsoan ere oso ondo txerta daiteken ideia dela, ez da, norberaren agentzia jartzea hor erabakimen kolektiboarekin, ez gaineti, baina gutxienez bai parean edo bai tentsioan. Hori batetik eta bestetik feminismoa. Feminismoak nik ustet gaur egunera ekartzeko euskararen gaineko diskurtsoak zenbait pista ematen dizkigula. Batetik, feminismoak egiten duena delako emakumeen askatzeko borroka, hau da, utopia kolektibo bat nolabait, nor izatearen aldeko borrokarekin berdindu. Hau da, badago utopia kolektibo bat, baina badago norberarengan gauzatzen den eta mamitzen den asmo bat eta agentzia bat. Identitate auzi bat dena, hau da, emakumei zegokiena,
demokrazia auzi bat bihurtu du. Hori ere importantea iruditzen zait. Hau da, sexu genero arazoekin gertatzen zaiguna, ja ez da emakumeen kontu bat, baizik eta denona da. Ez daukagu ikusi besterik, martxoaren 8an erakunde guztiek esate baterako egingo dute zerbait. Bai? Beste irakatsi bat izan daiteke nor izatearen parte. Beraz, badaude privilegiodunak eta badaude privilegio gabeak. Eta gainera, privilegiodunak interpelatu egiten ditu, pertsona zehatzetan jarrita. Gero ikusi beharko genuke interpelazio hori zer den. Baina esate baterako Lutxo Egiak egin zuen performantza edo egia bidea edo Euskaraldiak dakarrena. Euskaraldian ere ustez interpelazio bat da. Euskeraz aritzeko orain arte oztopo edo izan diren batzuei, baina interpelazioak daude, hori ere interesgarria iruditzen zait. Gatazkaren ideia bera eukitzea ere, ez ezabatzea gatazkaren ideia. Gatazkak ezinbestean dauzkagu. Pertsona garen eta gurutzatzen garen momentutik dauzkagu gatazkak. Besterik da, gatazkari ze irtenbide ematen diegun eta nola kudeatzen ditugun. Baina batzutan iruditzen zait, gatazka begibistatik kendu nahi dugula eta horren ondorioak okerragoak direla. Eta baita ere begirada intersekzionalez aritzea. Nor izatea boterearekin dagoela lotuta ikustea. Hau da, identitate aukeraketak bai hizkuntzaren aldetik, bai klasearen aldetik, bai sexu genero identifikazioaren aldetik, botere posizioekin lotzen direla. Botere posizio hoiek ez direla finkoak eta elkarren arteko harremanean osatzen direla. Eta ni neu izan naitekela askotan zapaldu eta zapaltzaile aldi berean. Eta euskaldun gisa ere izan naitekela zapaltzaile eta zapaldu. Pixka bat begirada konplexu hori eukitzea ere oso importantea iruditzen zait. Eta ja bukatzeko bi kontu. Bat, diskurtsiboki larrialdiko bi egiteko uste dut daudela. Bat, prestigiatze diskurtso bat, euskararen prestigiatze diskurtso bat bati ekin behar diogula lehenbailen, ze batetik oso kezkatuta nago, esate baterako, nire ikasleek Leioan kazetaritzan 2017-18an, euskara taldetako ikasleek oraindik egokitu zaienean gazteleraz aurkezpenen bat egitea gelaren aurrean, lotxa sentitzen dutelako, ez jakin sentitzen direlako eta konplexua dutelako beraien gaztelera eskaxagatik, ez dela bat ere eskaxa, beukiko dituzten nire bezala eseak eta erreak gogorrak, baina oso ondo hitz egiten dute, baina sekulako lotxa ematen die horrek. Eta gazten arazoan ikustet askotan dagola lotuta hizkuntzaren prestigioarekin berarekin. Nor izatea, non kokatzen den. Gure alabak 8 urte ditu, Hendaiako ikastolako aurra da, eta aste honetan bertan esan digu, kolegiora ziburura juten denean, eukitzen dute aukera gaztelera edo inglesa hautatzeko, lau hizkuntzetara jotzen dutelako amaieran, eta gaztelera hartu nahi duela, eta akizuta, baino parre egiten didate, ez detelako beste batzuek bezain ondo egiten, alderantziz ez da gertatzen, inondik euskararekin. Orduan, prestigiatzarekin badaukagu arazo larri bat. Sorpresaka. Bai, ez. Kontua da, horrekin lotuta Euskaldun zaharren privilegioaren gaineko diskurso bat osatu dela azken aldian, edo aditu dugu hori ere. Maketismoaren erreibindikazio oso zilegi bat, aintzat hartze bat, jende batek euskarara hurbiltzeko egin duen bidea eta egin duen esfortzua. Erabat egin beharreko diskurtsoa eta egin beharreko narrazioa, baina uste dut baita ere badela garaia kontrako diskurtsoa eta kontrako narrazioa eraikitzeko, ez direlako antagonikoak, elkarren osagarri direlako, baina bat egiteak ez digulako osotasunaren ikuspegia ematen. Eta azken batean antagonismo hori gaindituta egoera berera iristen garelako. Hau da, gaur eta hemen oraindik ere euskaraz egitea autu bat dela. Eta ia bukatzeko. Ez, argizpi
batzuk edo netzako diskursiboki ere oso interesgarriak direnak. Ez dakit Oier Gilanen miskara oke metro kuadroka sormen laboratorioaren miskara oke antzezlana ikusi duzuen. Ez baduzu ikusi, gomendatzen dizuet ikusten, eretzako oso errebelazio polita izan zen, gorputzetik eta antzerki esperimentaletik ekarrita hizkuntzari buruzko oso gogoeta potentea topatu nuelako. Bueno, Oier Gilanek esan zidan, bere harridurarako, gaur egun Hego Euskal Herrian behintzat, antzerki esperimentalera hurbiltzen diren gazteak euskaraz hurbiltzen direla. Hau da, nolabait parekatzen dela antzerki esperimentala edo berriena edo onena eta abanguardiakoena euskararekin. Eta beren bizitza arruntetan euskara ez daukaten gazte aktore, baina nahi dutenak antzerki esperimentala egin edera, euskerara etortzen direla. Eta horrek gogorarazi zidan Xabier Montoiaren bere garaian esan zuen esaldi zoragarri hori, hau da Euskal Herrian punk izateko euskeraz egin behar zela, ez? Edo Mikel Martinez aktoreari irakurritako gauza bat, ez? Euskaraz izate hutsak ja ideologikoki justifikatzen zuiola bere lana, ezta? Edo ez dok 13 izan zen berritze ura guztia euskeraz gertatu zen. Bueno, esan nahi dana da, ziuraski eta pixka bat Deborah Cameronek ekartzen zuen hizkuntza ideologiaren kontzeptu horretara bueltatuta, hizkuntzaren gainean zer ekartzen digun, zer ematen digun ideologia horrek berak ematen dizkigula irudikapen askotarako aukerak, ez? Eta euskara lotzea berritzeekin, abanguardiarekin, gauza ez dakit, ez? Cool eta hipsterrekin importantea dela.